Ba, niretzako ez dago hain geizki, kolega. Bazakiat, baina norbetek esatia behar diat. Ba, esango diate, eta ea lasai gatzen aizen, ze haze beru ematen nahi aizen. Gizonek ere hitzkotxoak behar dizki hau batzutan. Corporación Dermoestética esan... A ber, krisi txiki bat pasatzen ari naun, eta esaidan, guapu ala itxusian naun, ze uste den? Ez dago gaizki, baina kokospeko alde hori eroi samarra dakake, lipzio beharrek zin falta. Kokoz, ez egin kasu. Ta eixo, Espainia saltzitza bezalako dituketa. Nitaz galdetu zio bat, guapua naizen ala ez? Baina itxusiagoa bat zeudek zesango jat. Bai, bueno, aio, simpatika. Itxoin €1 dira. €1? Zesaten ari da. Karua dek baina merezidik. Ni lehen emakumean induan, Josefa, eta orain begira, ez dek ezer somatzen. Joseina, ai, bendo banoa berriro, bueno, azkena izango da, eta nire jobaren urte betetzean Bruce Springsteen jarriko duzu. Impresionante nire karetoa. Eta Bruce Springsteen? Bruce Springsteen zuzeneko kontzertu eta makarrik, Eo, baina Springsteen orain didate bost, los viejos rockeros, badakizu. Baina diskoetan asko galtzen du. Baina hori ez da ezer, Joseina, badakizu nolako den musikaren mundua, beti bueltaka, batzutan goian eta beste batzutan be, ai, adios, show business, baina honen hilo bari, ilusia egiten badio jarri beharko diogu. Bruce Springsteen! Bai? Erotu egin zara, baina urte asko ditu, ba, Matuzale baino gehiago, eta zuk hori bakizu. Zuk ere lehenago energia gehiago zenuen, mas garra, mas impetu, kaina gehiago, ez dakit, eta zuk badakizu. Julian Jantzi eta Lesakako bere bi lengusuak, Patagoniako finalean. Gabon Euskal Herria, Julian Jantzi naiz, eta finalerako epaile berria daukagu, Lesakako Xavier lehengusua. Eta ona hemen finalistak, Juanito Oyarzabal eta Jose Luis Korta. Eta azkeneko proba egiteko txiste bat kontatu beharko duzue. Nor izango da lehenengoa, Bueno, un chiste, ¿no? Para chiste de este programa, ¿no? Jantzi, conmigo no vais a poder, Y el primo ese le saca menos, ¿no? ¿Estás tú, Juanito? Que no, que Juanito tampoco, ¿no? Él es como ese, ¿no? Es un poquito, ¿cómo diría yo? Cascarrabias, un poquito como yo, ¿no? Juanito, erran nahiko duzu zerbait, ¿está? Mira, Jantzi, que me da igual. Ahora, después de tanto vídeo y tanta hostia, no me voy a poner yo a hacer el Marianico el corto delante de todo el mundo. ¿Marianico el corto? Sí, Jantzi, Marianico el corto. ¿Marianico el corto? Itzultzailea behar dugu jauna. Pitorras! Eta hori hona! Pitorraz argentua, jauna. Pitorras, segi aitzina. Tú eres Pichorras, ¿no? Yo soy José Luis Corta, ¿no? Y si Juanito dice que marico no, pues marico no. ¿Entendido, no? Ez diotu duetzen, jauna, Marianico no. ¿Benetan? Ez du ez egiten. Oso ondo, Pichorras, jarraitu galdeketarekin. Edo itxoin, neu joanen naiz. Juanito que no, y yo tampoco, ¿no? Que ya vale aquí tanto payaso, ¿no? Ahora, Jantzi, si quieres, te canto la tabla de 5, Jantzi. De arriba abajo,